hola. Guardio, langile, ze moduz? Oso ondo puntual a la cita, Ze moduz lanean? Ongi, gustora, esan gustora, baina topera. Egon zara maiterekin, edo ez? Bai, honek zen, etxemaren... Mosten da, Patxi, mosten da! Bueno, mucho handi bat. Leo... Arrazion irakasle! Nau, a tope notekin, a tope. A tope, hartu duzu momentuik egoki ere irakasle izateko, Bihar daukat, txabal, eguna, bihar daukat goizean, egun guztia lana, eta arratsaldean egun guztia ebaluazio bilerak. Eta askori suspenditu diezu edo, Gutxi. Posten naiz, horrek betetzen bazaitu, primera. Bai, Oie, mosten da, Patxi, bueno. Bueno, mucho erraldoi bat, bale? Musu handi bat eta urte berrion guztioi, bale? Venga, zure parte eta berdin. Aloha! Zoriona, Solomillo! Berdin, aipite, zoriona. Aize, ja, 36 urte, eta? Bai, 36, bai, lehen Mutu hori, juro que estás hecho, colega. Eta induze merendorik atxiki bat, edo ez? Gaur ez, igandean aterako zerbait. Eta hori aterako, bazkantzeko urdaiaziko pizka batea dut, pero bueno, igandean egingo dut, hola... Berezia. Hori da. Ongi eta bizerako ere, aterako duzu berezitxua? Bueno, berezia, betiko, Gazta urdaiaz ezkertagoa ezer berezia. Bai, atera beldurri gabe. Aterako dut, ja erosi dut, gazta urdaiazpikoa, patatas, rekirude horrak eta txokolatezko zerbait, betiko gauza bat, ezke gauza gehiagorik ez dago. Bai. Moztu behar da, Patxi, musu handi bat eta goreitzak eta musu handi bat loitzuneri, bale? Eta Mikeli ere bai. Jagur. Hogeita hamaseko gerran Frankoren indarrek preso hartu zintuzten, Portugalgo muga zeharkatzen ari zinela, iesean. Miguel Hernández poeta handia zinen batzuentzat eta besteentzat berriz, gaizkilea, traidorea eta etxaia. Preso zeundela, Josefina Manresa emazteren gutuna jasotzen nuen. Hartan kontatzen zizun, etxean tipulak eta ogia besterik ez euskatela jateko. Kezkatuta eta minduta, poema bat idatzi zenuen, emazteari baino gehiago zuen seme Migueli zuzendutakoa. Nola jakingo zenuen orduan, poema hura azkenean munduarentzat izango zela. La cebolla se escarcha, cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mis noches, hambre y cebolla, hielo negro y escarcha, grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba, pero tu sangre, escarcha de azúcar, cebolla y hambre. Una mujer morena, resuelta en luna, se derrama hilo a hilo sobre la cuna. Ríete, niño. Kartzelara sartzen zaituztenean, superbibentzi fase batean sartzen zea, ez? Osa, sartzen zaren unetikan, esatezu, ni mendikan atera egin behar naiz, eta ondo atera behar naiz mendikan. Kalean ez bezala, kalean zuk ekidin ditzazkezu zenbait egoera, ez? Hau ez zait gustatzen, noa beste toki batera, edo hor arriskua egon daiteke, ni horra ez noa, joango naiz beste, bertzen? Kalean norberak antolatzen du bere bizitza, egin handi batean, ez? Baina kartzelan ez. Eta kartzelan, horretaz gain, zure bizitza dago jokoan. Izatez uste dugu gaixotzen garenean, ez? Norbait gaixotzen denean edo gu gaixotzen garenean norbere gauza bat dela edo propioa den edo zoriz edo gure genetikak determinatua den zerbait gertatzen dela eta hori sinesten hori erabat faltsua da. Gaixotzea prozesu sozial bat da. Ehuneko 27 edo laurden baten bakarrik gure genetikak edo guri dagokigun edo berezko osasunak determinatzen du, baina ehuneko 70 baino gehiago baldintzatzaile sozialek edo determinatzen dute gure osasuna. Kartzelan arriskuak etengabekoak dira,
baina ez dira ikusgarriak. Osea, arriskua ez dezu pairatzen egunero. Beti beldurrak dauzkagu gerta daitekenari, ez? Eta bien ez da inoiz gertatzen, baina gerta daiteke. Beti zaude defensiba horretan, eta defensiba horrek eragiten dizu nahita nahi ez, azkenean ondorio batzu. Kartzeletan normalean guretzako onuragarriak diren edo nolabait onura egiten diguten harreman komunitateaz aztertu egiten gaituzte, hor bakardade behartu batera eramaten da jendea, eta bertan bizi diren harreman komunitateak normalean nahiko kaltegarriak izaten dira, ez? Bortxa edo beldurran edo botera harremanetan oinarrituak. Kartzela niretzako azken finean da superbibentzia hutsa. Ibon 2010 urteko Eguberritan gastro bat harrapatu zuen eta hori hasieran uste denun gastroa zela bertzerik gabe, mino gero konplikatzen joan zen dena, ez? Hasieran hankeko behatzeko minakin hasi zen, gero pixka gorago, gero hanka guzti hartu zion, eskua, gerrialdean ere opresio moduko zerbait, eta, egunetik egunera okertzen joan zen. Horrela pirilan ja, hori guztiz elbarritua, gurpila ulkian eta ezertako gai etzela. Kriston oinazikin, eta, denak oso kezkatuak. Ez genekin ze gertatzen zitzaion. Berak ere, orduan ni haurdun nintzen eta pentsatzen zuen, ez zula Lizar ezagutuko, ez zela iritsiko hortara. Ura azpian zaudenean, ez? Ura azpian zaudenean, egon daiteke une bat non arnasa faltatzen zaizu, ez? Eta oxigena faltatzen zaizu. Baina badakizu hor goian, gora iritsita, oxigeno hori berriro berreskuratuko duzula eta momentu horretan sortu zaizun angustia hori bukatu egingo dela, ez? Baina kartzelan, ura azpian zaude, eta badakizu hor goian oxigeno edukiko duzula. Baina kartzelak ez dizu lagunduko horra gora iristen. Ez dago laguntzarik. Hori preso gaixoak badaki. Beldura areagotu egiten da. Imaginatu, hasten zara buruko minekin eta lortu arte proba bat, ospitale batean, ez dakiz, pasa daiteke batzutan urteak. Orduan, karo, eta imaginatu buruko min hori dala dekozula tumore bat. Heldu arte, denbora hori eta kasu horietan vitala dela, eta zer pasatu alzaizun zuri burutik, ez dakizunean zer dekozun, baina etengabe buruko minaga zaudenean, ez? 100 pertsonetako modulo batean, 100 pertsona dauden modulo batean, astean etortzen da medikoa behin. Eta aste horretan etortzen den egunean, bakarrik apuntatu daitezke medikura 15 pertsona. Egun horietatik 15 pertsona. Urrengo astera arte ez dago medikurik. Orduan, instituzioa jakinda 180 arazoak dituela eta zerbitzu hori bakarrik jartzen badu, oso esanguratsua da, ez dauka inongo interesik benetan gertatzen diren gauza horiek ez gertatzeko. Ikusten genuen Ibon gaizki zagola, egunero deitzen zigun gaizki, oso gogorrak ziren deiak.
Eta mundu guztia deitu genuen, ez? Abokatuak, medikuak, zer egiten algenuen behin eta berriz galdetzen, eta ezin genuen ezer egin. Eta batzutan niri pasatzen zitzen, esaten aurdun nintzen orduan. Esaten nuen, ezakit, kanpin batean jarriko naizan kartzela aurrean, eta behintzat horrela medikura edo ospitalera ateratzen duten, ez? Euki dezakegun percepzio bera ez dauka preso gaixo batek denborarekiko. Denbora, ordu bat, izan daiteke infernu bat, ordu erdi bat, hurrengo 5 minutuak, ez? Eta ja urteetaz hitz egiten badugu, are gehiago, ez? Ez gara jabetzen zen oraino arte izan daitekeen jasanezina preso gaixo dagoen batentzat datozen 5 minutuak. 5 minutuak, ez nago hitz egiten urteetaz. 5 minutuak. Hau aitak egindako gitarra bat da, orain dela 5-6 urte edo. Eta, orain apurtuta dago, lagun batek apurtu zuen, nahi gabe, baina, hori. Kartzelan egindakoa da. Eta, hori, Kilker bat dauka, nire aita ditzen ziotelako Kilker. Zer denborak egin dago? Ez nago ziur, baina uste dut eginda dagoela paleekin, obretako paleekin. Uste dut esan zuela, baina, hori, gitarra. Tu risa me hace libre, me pone alas. Soledades me quita, cárcel me arranca. Boca que vuela, corazón que en tus labios relampaguea. Es tu risa la espada más victoriosa, vencedor de las flores y las alondras, rival del sol. Urtebete jakiteko ez zela nire odolgaleraren jatorria ez egola kokaturi Osabelean. Orduan esaten zuten, beraz, joan behar duzu ginekologoaren gana. Eta orduan, joan nintzen ginekologoaren gana, esan zidan, bi bioma nituela, planteatu zidaten posiblea zela hormonak hartzea, baina zalantzatan zeuden. Eta segurazki ebakuntza bat egin beharko zidatela. Orduan, karo, albiste hori jaso nuenean, nire joera izan zen, ostiaz, nik nire umetokia mantendu nahi nuen. Eta ezain beste umeak izateagatik edo izateagatik. Bezik eta nire gorputzaren atal oso garrantzitsua deltzelako, eta ni mantendu nahi nuen. Imaginatu, konpresen pakete bat nuen, nire ziegan. Ziegan ez nuen dutxarik, ez nuen urberorik, nik odol jario pilo bat botatzen nuen. Izarak zikintzen dituen beti, batzutan tanta bat beste batzutan ez, nahiz eta nik kriston fardelak prestatu. Orduan, erabaki nuen esteria baten gainean lo egitea. Orduan ikustu dut holan eman nuen urtebete, ez zikintzeko eta hori. Eta gero, beste aldetik, nik zikintzen nuen, baina nik ere oso zikin esnatzen nintzen. Eta ez neukan dutxarik ez. Tolesten nuen ur plastiko botila bat, eta komunian eserita ur hotzarekin, 5 azola neguan edo udan edo neguan, eta horrekin saiatzen nintzen nire burua garbitzen.
gogoratzen dut, ja, lehenengo momentutik, eserin nintzen momentutik oso desatsegina, oso sakarra, oso hotza, eta esan zian, bueno, momentu honetan sartuko dizugu, esan zian sartuko zidatela dioa, eta, karo, ni supertentsa nengoen, bere egoera ez da bat ere erosoa, eta ez bada atsegina. Ba, imaginatu, ez baldin bada, gainera, jakinda, hor alboan, kortinaren parean daudela bi polizia, bai? Orduan ez hau sartzen, ez da zure beldurrak adieraztera, ez? Eta orduan ni goratzen du tipa, jabetu zen. Ni urduri nengoena, pero uste relajese, gainera ia oiukatu eta hori. Orduan hori ja supergaizki jarri nintzen, eta karo, esaten zidan, patua sartzeko orduan eta abar, destensese, a ver, que está usted muy tensionada, relájese. Karo, ni gero, alako esaen aurrean, gero eta tentsoagoa jartzen nintzen. Eta azkenean, bera sartu zidan patua, eta hor sartu zidan dioaz. Beti pentsatu dut, hori erderaz, que eso fue una violación de guante blanco. Osea, iztietzat izan zen, eta barruan daukat. Osea, momentu hori, bai oso daukat hemen sartuta. Ja konturatu nintzen, ez egolan beste aukerarik, eta ikusten nuen momentu batean edo nire umetokia zen. Osea, hautatu behar nuen, edo nire umetokia. Eta orduan ja, kontziente izan nintzen, ja ez zegoela beste aukerarik. Osea, aukera guztiak saiatu nintzen frogatzen nire umetokia salbatzeko, baina amore eman nuen. Jakinda inkluso hori, kalean egonik igual aukera bat nuela umetokia salbatzeko, Egiten duzu un acto de fe con el médico. Ez nuen izan aukerarik berarekin hitz egiteko. Ez dakizea aurpegia duen. Ez nuen ezagutu. Eta horren ostean ere ez. Esaten zidaten umetokia kentzeko orduan, igual zatitxo bat mantentzeko posibla zutela, Eta ni beti geratu naiz hori, sensazio horrekin ez esatea tipoari edo ez dakit emakumea zen edo gizona zen, ez esatea, mesedez, saiatu eskentzen guztia eta haces acto de fe, Oso gogorra izan zen, eta karo, horren arira ja atera nintzen estres posttraumatikoarekin, Nik uste dut oso luzea izan zen guztia, urte bete diagnosirako, 5 urte odola botatzen, 2 miomeengatik, gero kalean ezagutu du jendea, ezagutu ditu neskak miomekin. Ez da osasun, ez da gaixotasun larri bat, ez da pentsatu ere. Eta ni horren ondorioz, ni atera nintzen estres posttraumatiko batekin, Okerra, desafinatua, desenkajatua, akastuna, zauria, mina, orbana, konkorra, errena, arrakala, zuloa, pairamena, izua, zalantza, zuloa, arrakala, errena, konkorra, orbana, zauria. Aupa, Ibon. Aupa, ze mauz? Ongi. Bidaia ongi. Bai, ongi. Bai. Zu zer moduz? Ondo, baina, pixkatakaz bina. Ezkerreko hankean, bakizu, parabiltzena izan da bat, Bai. eguraldi aldaketak ere eta osaketara ez dira bat laguntzen. Ja. Ondo, ikusiko, baina, gogoak egin, agerdiak guguna iristen da.
Bai. Bale. Txikiak zen moduz ondo? Bai, deitu dut 7:30 edo horrela izango ziren, eta horixe Lizar orduntxe iritsia, jaren urtebetetzetik, eta ospitalera atera zuten, eta han proba batzuk egin ondoren, ja esklerosia anizkoitza diagnostikatu zioten. Kolpe handia izan zen, denantzat, eta egia da familian batzuk lasaitasunakin edo hartu zutela, ze genekin zertzun jaibonek, genekin zer gertatzen zen, eta tratamendua eta zaintza batzuk martxan jartzen altziren ez. Hala ere 2 urte eta erdi pasatzen dira tratamendurik gabe, eta horrek kalte handia sortu zizkion. Atzera bueltarik ez dutenak eta gaur egun oraindik baditunak. Preso batek bere gaixotasunan berri duenean, ze batzutan sintomarik ez du ematen, baino badu gaixotasuna, ez, minbizi baten kasuan, ja larria dela daki, lehenengo txostena jaso ditu, oso luzea da bidea, oso luzea, eta hori, laberinto bihurtu bertzaio, laberinto eta tunel ilun hori esaten genuen argirik ikusten ez dezuna, ikusten dezulako burokrazia guztia zenbat buelta ematen ditun, ez? Bai, mediku, agente desberdinek eman behar dituzten iritzi desberdinengatik, ez, proba bat gehiago, auzi medikuak, orain epaileak eskatzen du informazio gehiago, gero fiskalaren posizioa behar du ere epaileak erabaki bat hartzeko, eguna joan eta eguna torri, presorrek ikusten du bizitza badoakiola, ze eman diote pronostikoa, baina espetxean jarraitzen du. Informe horietan oinarrituak ebazpena aldekoa izan zen, zigorra etetearen aldekoa. Gero bigarren epaiketa edo instantzian ezezkoa izan zen erabakia. Eta, bueno, azkenean konturatzen zara, fraude bat dela, ez? Beraiek esaten dute, Ibon ez dugu kaleratuko, kartzelan zaintzen aldugulako. Eta hori gezurra da, ez da horrela. Neri eta nire lankidei askotan tokatu zaigu espetxe batera jun ezezkoak jakinaraztera. Gehiengotan esango genuke, guk baiezko gutxi jaso izan ditugu. Eta presoak ez du ulertzen ere, edo ezin du jasan, eta ezintasuna, batez ere bere aurpegian ikustea ezin dut gehiago atera hemendik. Zain zerbait, ezin dut gehiago ja honekin. Eta ezin diozu itxaropen faltsuik eman, eta ezin diozu ziurtatu erantzun bat noiz izango den, eta baiezkoa noiz izango den. Eta askotan abokatu erantzun bat baino, saiatzen zea lagun edo psikologo, ez dakit, beste erantzun mota batzuk ematen, indarra ematen, eta beste helduleku batzuk ematen. Ze badakizu ez dagoela zuk planteatzen duzun lanaren baitan ez dela egongo erantzun bat, orduan nolabait pertsonari eusten. Baina da, ezin dut, esan bat, atera ja, hemendik. Horrelako erabakiak hartzea baldintza guztiak betetzen ditunean kalean egoteko oso erabaki krudela bezala bizitzen dut. Ze beraiek badekite gaixotasun progresibo eta degeneratibo bat dela eta denborarekin okertzen joango da. Azken garaian gaizki ibili da eta uste dugu gaixotasunak aurrera pauso bat eman duela. Gero berak batez ere ezkerraldea du nahiko hartuta, eta mina, nekea eta txingurritzeak izaten ditu. Gero bere gorputza oso deseroso sentitzen du, sensibilidade aldetik, eta hori galtzak edo segun ze galtzak eta ezin ditu jarri, ez ditu aguantatzen. Edo liburu bat hartu eta hor murgildu eta deskonektatzeko ere aukera ematen ez dio ematen. Tximeleta edo pinpilin pauxabira ze polita. Ai, mio, utzi, harri, ez hartu. Gero berak bere eskuetan dagoen guztia, dena, jartzen du bere ahalik eta hobekin egotean, ez. Eta dieta egiten du, bere ariketak ere bai, dena jartzen du bere aldetikan
ahalik eta hobekien handik ateratzeko, ez? Eta bere ametsak bete ahal izateko. Gurekin Lesakara bizitzera etortzea eta mendian bueltatxo bat emateko gai izatea, ez? Nik nabaritzen diot, mendira joaten garen aldi oro bera gozatzen dula eta pozik sentitzen dut, ez? Nabaritzen zaio, alaitasun hori, ez? Gero mendian gaudela ere gustatzen zaio deitzea. Eta non zaudete edo, iritsi zate txontxorrera eta esaten dugu, bira, hor aurrean duzu ez dakizen mendi. Eta eskuinetara bestea eta atzean bestea eta pasada bada nola irudikatu eta kokatzen ditu mendiak, ez? A ber, atiko gu argazki bat? Bai, egize. Bat, Egitu. bi, eta hiru. Bueno, pixka desenkolatu da hor, minio hoi enkolatuko eta listo. Vale, bat, bi, hiru. Bai, puntan gehienak, ez dakit ikusten zuen hemendikan. Bai, ikusten dituzu barra harmoniko horiek, ez? Bai, puntan, fijatzen bazea, despegatu dira. Bai, baina, bueno, zer reforzatuta eta nik uste dut lortuko dugula, konpontzia, bai. Ondo. Bai. Eskuratzea, bueltatzea, eta... Bai. Zaka, balore sentimental... Bai, nahiko txo, azkenean, aitak egindako gitarra, beraren gauzak itxi ditut, eta, bueno, gutxienez, mantentzeko zeo-zer. Bueno, geneukan dena den horretxean esku baten edo horman jarrita, gutxienez. Erabiliaz du ezin nuen erabili, baina gutxienez horre ukitzeko. Berak esaten zuen zela gitarra pa batalla. Gitarra pa batalla? Bai. Batalla jaso du, Batalla jaso du, bai. Batalla erra. Ba, kainaka, oza, meritu daka, hola, oza, zitxun egurrekin ez, bastia txuku nina do, Ondo do. Bai. Zen oso frikia. Bai, izan, ondo nina do, Ba, beti esaten zuen eizuela lutierra izan. Bai. Bai, beti esaten zuen, ateratzen azenean, izango dugu antxoki bat, ni tailer bat, ez dakiz instrumentuak egite. Ja. Betiko ametsak. Ja. Ba, bitxo, hau lortu zuen, entzat. Gutxienez, oroitzapen bat daukat, eta bere ametsaren zati bat. Pixua, zainduko dugu, hau. Bai, a ber. Uztailaren 26an infartu bat eduki zuen pertsona izan zen Kepa. Infartua izan zituenan sintoma argiak agertzen dira, haien historian bertan dokumentatu ditugunez, hango medikuek deskribituta. Infartu hori etzan modu egokian hartatu, etzan ospitale batera eraman, ez zen hori diagnostikatzeko odol analisi bat egitera eraman ospitalera, eta orduan diagnostikatu gabe geratu zen. Eta infartu horren ondorioz, handik eta 5 egunetara bihotza apurtu egin zitzaion eta hor hil egin zen. Gaur egun infartuen 97% sendatu egiten da, goiz diagnostikatuz gero, eta hau zen kasu bat, infartua jaso zuen, baina gero bizirik iraun zuen. Zonalde bat infartatu zitzaion, garaiz diagnostikatuz gero, soluzioa eukiko zuen kasu bat izango zen, ezta? Eta kasu honetan txostenak, autopsiak eta bere historia klinikoa lortu genuen, nekez, oso epaitegietan asko, abokatuek asko borrakatu ostean lortu genuen dokumentazio mediko guztia, eta horrekin zientifikoki eta medikoki argi erakutsi genuen, hor egon zela infarto bat 26an, gaizki tratatu izan zela eta horren ondorioz hil egin zela. Egon nintzen justo udan egin zen atortxurrokean, eta izan zen hori, bazkenean atortxurrok, berezi bat, zelan egin ziren ekitaldi batzuk, izango da aldaketa garaia, etorri behar dira presoak Euskal Herrira, eta nik ikusten nuen hori, eta zen oso emozionantea eta hori goratzena zelan bueltatu nintzen nahiko posik edo,
Eta aldu nintzenan etxera eta ikusi nituen lagun pila bat, eta familia negarrez, lagunak negarrez, eta ja hor ulertu nuen bari. Aita hil zela, eta bueno, hori izan zen oso azter txarra, oso txarra. Joan ginen tanatoriora bolotakoa, horrein zen harrera edo antzeko bat. Izan zen, hori nire bizitzako zati gogorrena, segurazki, bakarrik hori, gero elkarrizketak, ez dakit, izan zen momentu bat ez nuela, ez dakit, ez nukan denbora niretzako bez, ere bai familiak ezean uzten bakarrik, bazpa, jo kese, eta hori, ez dakit, behar nuen nire espazioa, denbora. Epaitegietan, behin baino gehiagotan errekurtsoak ipini eta gero, oso erantzun zakarrak eta oso medikuki oso kalitate gutxiko erantzunak eduki genituen. Alde batetik esaten zuten, guk argudiatzen genuen 26an jaso zuen artatze medikua oso defizitarioa izan zela, eta horren ondorioz 5 egun geroago hil egin zela, eta haien erantzuna epaitegitik etortzen ziren errekurtsoetan beti zen hil egin zen egunean 31an reanimatzen saiatu zirela eta 31an gauzak ongi egin zirela. Eta guk behin eta berriro esaten genuen artatze desegokia ez zela 31an izan, 31an ja bihotza apurtua zegoenean ezer gutxi egin ziteken 31an bertan, baina errore, artatze defizitarioa edo errero medikua 26an zegoela. Eta baina eta berriro erantzuten ziguten, gormutuen elkarrizketa bat bezala. Guk esaten genuen 26an gauza gaizki egin zirela, eta haiek 31an gauzak ongi egin zirela. Gauza bat igual markatu didana edo nahikotxo da nire aitagaz bakarrik egon naiz nire bizitza osoan behin beragaz bakarrik, amagabe. Beti egiten genituen bizitak amagaz eta bakarrik behin egon da. Orduan ez neukan, igual hori nire lagunek esaten dutela, nire amari kontatzen dizkio gauza batzuk eta nire aitari beste batzuk. Ni ez neukan filtro hori, kontatzen niona aitari, amak bazekien, kenduta bizita bakarro horretan, itxen genituela igual beste gauza batzuk, baina bizita horretara arte ezin nion kontatu eze raitari ama jakin gabe. Nire bizitza osoan ez dut inoiz izan nire aitarekin elkarrizketa pribatu bat. Egin nuen elkarrizketa bakoitza edo bidali nion gutun bakoitza edo egiten nuen dei bakoitza, beti zegoen, funtzionario bat atzetik, entzuten eta itzultzen edo dana alakoa. Familiarentzako gauza mingarri bat ere bai izan zen argudiatzen zuten, bazela pertsona bat infartuak edukitzeko arrisku faktore asko zituela. Erretzailea izan zelako, tentsio altua zuelako, bere familian bazituelako infarto kasu batzuk, eta hain zuzen ere mediku batek hori eduki behar du kontutan, arrisku faktore duen pertsona bat dela, are gehiago susmatu behar du hori infarto bat dela eta hori ospitalera eramateko. Erruduntasuna botatzen zioten, edo errudun egiten zuten pazientea infarto bat edukitzea berak zituen arrisku faktoren gaitik. Eta gaur egun ospitale guztietan arrisku faktore duen pertsona mordoa hartatzen ditugu. Bereziki gainera horiei begi, atentzio gehiago, atentzio gehiagorekin, susmo handiagoarekin, gara mediku honak baldin bagara. Egin didate beste elkarrizketa batzuetan eta galdetu didate ea zer egin zuen nire aitak. Eta nik erantzun diot, ez dudala jakin segin duen nire aitak eta ez daukat intentziorik bilatzeko interneten ea zer egin zuen nire aitak. Nahi nuena zen beragaz hitz egin
baina, klaro, mikrofonoengatik eta ezin zen horrelako gauzetaz hitz egin, eta beragaz hitz egin lasai-lasai, zer egin zuen, zergatik, ze uste zuen egin zuela, ez dakit, bere azalpen bat, gustatuko litzake jakin ahal izatea, baina kendu didate posibilitate hori, jakiteko aukera hori. Kartzelan egon den bizitzako egun bakoitza vigilatuta, dana mikrofonoekin, gutun bat heltzen bazitzaion irakurtzen zuten eta dana, beti vigilatuta, eta justo hil zen momentuan, edo bihotzeko eman zion momentuan, vigilatuta egon behar zenean, ez zuten vigilatu, utzi zuten bakarrik. Azkenean sartu zen kartzelara bizirik, eta bueltatu ziguten, egurrezko kutxa batean. Zain egotea beti da hipotesi bat. Bizitza bati eransten zaion bizitza posible bat. Bizi duzun bizitzaren eta bizi nahi zenukeenaren arteko amildegia. Haragia usteltzen den bitartean piztiak gerturatzen dira. Hiltzen den haragia zelikatzeko esperantzaz. Bizitzaren periferian bizi dira, denboraren tolesuretan ezkutuan. Han, non denborak ez dakien aurrera edo atzera doan. Bizitzaren ertzak desagertzen diren unean, ez ere zetik datoz, gure hondakinetan arakatzera. Ez dakite nor zaren, ez daukate zure utopien berri. Haragi hutsa zara. Kartzelak berak duen helburuetako bat da identitatea haustea. Naiz eta teorikoki izan bergizarteratzeko instituzio bat, zigorra da. Eta zigor oso bortitza eta bilatzen duena da pertsonak bertan dauden bitartean sumisoak izatea, eta sumiso izate horretan pertsonalitate edo nortasun horren zatia, identitate horren zatia, kentzea, ez? Elkar beharra dugu eraikitzeko eta garatzeko pertsona moduan, gure egitura psikikoa edo nortasuna edo nia egiten, ni bilakatzen nauen hori eraiki egiten dugu bestikiko harremanekin eta esperientziekin, ez? Eta orduan horren murrizketak garunean asaldura handiak sortzen ditu, batez ere asko luzatzen baldin bada denboran, ez da. Isolamendu epe luzeak jasan dituzten zenbait presoen ganako azterketa batzuk egin dira. Hau izan da Nelson Mandela eta adibidez Tupamaroen kasuan. Eta ikusten da, arinago edo beranduago, ez dago gizakirik isolamenduak apurtzen ez duenik. Norbera bere buruarekin bizi behar du. Ze ordu asko dira norbera bere buruarekin bakarri dagona. Eta hor, bauzu nolabaiteko beldurra, geratzen zaizun tresna bakarra burua dela, burua galtzea. Ze burua galtzen badezu, akabo. Kartzela ja gainditu zaitu, eta ez bakarrik gainditu zaituela, baizik eta kartzelan geratuko litzaizkizuken urte horiek bilakatzen dira infernu totalean. Ura berunezko mailu bada zure bularrean. Dena da berdea salbu eta zure eskuak, zuritasun eternal batekoak. Zimurtuak, 10.000 urteko agure bat bazina bezalakoak. Ezin duzu arnas hartzea ahaztu, baina ez daukazu gogorik. Laino berdeari hitz egin diozu, ez ezer esateko asmoz, baizik eta mutu ez dela egiaztatzeko. Zuzara eta aldi berean beste norbait da mintzo zaizuna. Oio egiten baduzu, ez zaitu inork entzungo, eta ez zaitu uste erantzungo. Ez dago izua azaltzeko keinurik. Gravitatea desagertu dela badakizu,
alambre batetik zintzilik bezala zaudelako, baina bizkarrean pisu handi bat sentitzen duzu. Han behean norbait azaldukoen esperantza duzu, baina itzalak baizik ez dira ikusten. Nazio Batuen Erakundeak definitu du isolamendua 22 ordu ziega eta 2 ordu patio. Hori 15 egun mantenduz gero ja tratu txar bat bilakatu daiteke eta auzi batzuk badaude ja Europako Giza Eskubideen epaitegian izatez, ez? Zer egiten dute administrazioek askotan hori tranpeatzeko? Da, 22 ordu ez, baina 21 edo 20 ordu ziega baten mantentzen zaitut, ez? Lehenengo graduak adibidez diren bezala, eta 4 ordu patio, baina hori 15 egun mantendu beharrean, urte luzez mantentzen dizut, ez? Eta azkenean osasun ikuspuntutik edo medikoki efektuak berdinak dira. Komunikazioena. Mendik aurrera, zure komunikazio guztiak, bai telefonikoa, bai bisitak jasoko dituzunean, bai gutunetan, jakingo dugu hitz egiten duzun guztia, idazten duzun guztia, entzuten duzun guztia. Gero dago bildur hori, ez? Informazio hau nire bizitzan, ez dakit, intimoaren informazioa baldin badauka kartzelak ze erabilpen egingo du horrekiko, baldin badak niretzat hau garrantzitsua dela eta agian vitala, ez? Ze batzutan hain gitxi dagoen, ez? Eta baldin badaukazu altxor bat oso txikia, baina horretara heltzen baldin bazara bizirauteko, kartzelak baldin badaki hori dela, zelan erabili dezaken zure kontra momentu batean, ez? Zu, kartzelan une oro daukazu kamara bat. Egin ditzazkete bildumak zure bizitzaren 24 ordukoak, ia. Askotan zure buruarekin hitz egiten duzu, eta galdetzen duzu zure buruare, ze mos nago? Zego handikan ondo nago, ez? Bai. Baina badaude kasu askotan, zalantzak sortzen zaizkizula zure buruarekin hitz egiten duzunean. Barruan daukazun ipotx horrekin hitz egiten duzunean, zintzoa zea, horrez dezu, hor benetan aritzen zea. Eta ipotx horrek esate izunean, kontuz, ez zaudela inondo. Ostias, hor beldurri ikaragarria sentitzen duzu. Eta iristen da momentu bat, non susmo hori edo hauts basu hori hartzen du volumena, hartzen du entitatea, eta orduan, edo krak egiten dozu, ja erabat, edo ezin dozu ez entzun.
nire espetxealdeko azkeneko 6 hilabetetan, zorionez, esan behar dut, tokatu zitzaidan nire lagun min bat, oso egoera larrian zegoena, orduan laguntza behar zuen gauza askotarako. Etzan gai gauza asko egiteko, esaterako arropa garitzeko, oinetako atzazkalak moztu, esate baterako. Bera etzan gai hori egiteko, orduan, moztu garitzen, edo jantzi, ez? Galtzerdiak jantzi behar ditut, eske, holako gauzak, lagundu behar. Baina hori baino gehiago, niretzako importanteagoa zen laguntza psikologikoa. Ondoan daukazun kide hori oso gaizki dagoena, aldezun heinean, zuk dakizuneran, ez da profesional batena, ez dakizu, baina aldezuneran preso hori gora altxa behar duzu. Eta euskarri batean bilakatu berarentzat. Bere aldarte ilun horretatik ateratzea hori izan garrantzitsuena. Zulo batean dagoen pertsona bat hortik ateratzea. Espetxean asistentzia utopia bat da, oso zaila. Egin izan dut abokatuen lokutorioetan, batzutan eukinda telefono bat ez zuena ondo funtzionatzen eta orduan ez dozu bestea entzuten. Kristal baten aurrean egiteak suposatzen duenagaz, ez? Dinote apurtzen zaizu eta ezin dozu kontentzio bat egin, ezin dozu ikutu, ezin dozu babestu, ezin diozu helarazi modurik egokienean hor zaudela, ez? Gogoratzen dut kasu batean, ni oso arduratuta atera nintzela kartzelatik eta mediku zuzendari ordeagaz berbeiten joan nintzen eta komentatu nion, oso arduratuta nago, hau gertatu da, hasi da elaboratzen beste modu bat, bere buruaz beste egiteko. Eta orduan erantzuna izan zen, egin nahi badu, lortuko du moduren batean edo bestean. Eta orduan, zatezu, eta ni banoa, eta usten dut hauen eskuetan, ez? Si yo pudiera remontarme al origen de tu carrera, al 8º mes ríes, con 5 azahares, con 5 diminutas ferocidades, con 5 dientes como 5 jazmines adolescentes. Frontera de los besos serán mañana, cuando en la dentadura sientas un arma, sientas un fuego. Estas están guays. Esto sería, sí. Estas son las fotos de pequeños de todas las vacaciones. Aquí es cuando hicisteis el... Ah, no, es el castillo. Pensaba que era el volcán. El volcán aquel con fuego y todo. ¿Tú te acuerdas que nos llevaste... Fue en Isla. Sí. ¿Tú te acuerdas que nos llevaste de pequeños una vez a un McDonald's? Que aquello ¿Sale? era una... Sí, ¿Sale la foto? sí, os fuiste, yo me quedé con la yeye. Hay una foto. Ay, pero era en Iparral, ¿de dónde era Sí, pero aquello? de aquí fuisteis, Era- ¿no? De Orio, ¿no? Era en En Orio. Burdeos. Sí, cuando los primeros McDonald's. No, en Burdeos no. No. Pero Sí, sale en la Maya. foto. ¿La he visto yo antes? Nos Aquí hicimos en la- Isla cuando te metías con ellos. Sí, os hice una foto en el McDonald's con un muñeco, con un... El cuarto star. Bueno, Xabi espetxeratu zuten egunetik, nire bizitza
aldatu egiten da. Nik ordura arte nituen keska ardurak eta prioridadeak egun batetik bestera aldatu egiten dira. Orduan nik erabakitzen dut, ez diet nire buruari esaten, baina nik uste dut bakarrik ateatzen zaidala barrenetik daukagun erlazio eta loturagatik, dela, hori, behar dituen gauza guztiak nik eskaini ahal izatea. Nik gutun baten, esan nion, oso poetiko eta oso relateatzen da, baina esan nion bere eskua, begiak eta belarriak nireak bere hasiela kanpoan. Orduan, nire bizitza nahi dut bere bizitza izatea. Berak bizi ezin dezakeen bizitza kanpoan, nire bitartez bizitzea. Nik ez dut sekula egin bixa-biz bat nire nahiakin bakarrik. Hor neukan justo buruan, komentatu nion, familiakin hitz egin nuen, familiako inork ez du egin, asko garelako, eta ni neukan buruan eta planteatuta geneukan justo urte horretan egitea. Ez dakit, zer berezi moduan, eta ez, eta ez bakarrik ni bizkia naiz eta harreman berezi daukat, baina nire amak edo nire aitak harreman berezi daukate bere semeakin ere. Eta ez dugu aukera izan bion arteko momentu polit bat eukitzeko 10 urtetan. Eta hori falta botatzen da. Nik harreman berezia neukan berakin eta egia esan gaizki zegoenan ere kontatu egiten zidan. Suposatzen dut ez dezala beti izango, baina, behintzat gaizki zegoenean orokorrean kontatu egiten zidan. Eta espetxealdia oso ondo eraman du, oso harro gaitezke beraan egondako bolada eta urte guztietaz. Asuntoa izan zen hil eta astebete edo asteterdi lehen hau, berak ni deitu ninduen eta galdetzerakoan askotan moduan galdetzen niola zer moduz, berak komentatu zidan, zer arraroa zegoela espetxean eta nik galdetu izan nion, kideen artean zen edo espetxean, edo arruntekin, edo espetxe zainekin zen. Eta berak, arraro zegoela eta, kideekin hitzen zuela eta arrunten edo espetxeak sortzen zuen giroaz arduratuta zegon, keskatuta, ez dakit inkluso esango nuke urduri edo beldurtuta, baina, berak ere lasaitu ninduen ni, esan zidan lasai goteko, ze bera ondo zegon, eta beti ondo ikusi danez orokortasunean, esan nik ez nion garrantzi askorik eman, baina egia da, berak esan zidan egunero kabinatik deituko ninduela, ez zala izango hitz egiteko dei bat egunero, bestela ez zuen beste inorrekin hitz egin ahal izango, baina nire deia, bere deia, eukiko nuela nire telefonoan jakiteko eguna ondo joan egin dela. Eta deirik izango ez banu, orduan arduratzeko ziurrenik zeozer gertatu izan zelako, eta orduan gu pixkat asuntoa mugitzeko. Eta orduan beldurra edo kezka zeukan. Egia da, beldur horri aurre egiteko gaizela, eta gainera niri izan zian ez kezkatzeko, zetorrenari aurre ingo zion, eta hor zegoela tinko egiteko. Horregatik ni oso flipatuta utzi ninduen, deia espetxetik jaso genuenean, eta gero enteratu ginenean bere buruaz beste inzuela. Niretzako ez zeukan kabidarik, berakin hitz egindakoaren ondoren. Azkenean, gure barruan, gure bizitza instintua eta gure erietza instintua gabe dago borrokan, ez? Hori gizaki guztien baitan dagoen gauza bada, ez? Gure alde eraikitzailea, gure alde zuntzikorra, eta hor dago, ez? Bizitza eta eriotza, ez? Karo, espetxean, zaudenean, hori ez, asko sufritzen. Eta momentu batean, jasangaitza den sufrimendu batekin, bai fisikoa, bai psikologikoa, amaiera da askotan, deskantsoa, ez, atsedena. Eta presente dago eriotza. Presente dago eriotza bildur moduan, ezoten naizen espetxetik aterako hilda, eta bebai irten bide moduan. Hiltzen baldin naiz, amaitu da, ez? Gaur egun egia zen, nik ez dut sekula jakingo zer gertatu den. Espetxean ezin da jakin zer gertatzen den. Bertzio ofiziala, bere buruaz beste induela izan da.
guk ez dakit ontzat eman dugun, edo horrela onartu dugun, edo horrela izan dela pentsatzen dugun, azkenean zaila da jakitea, baina zaila da sinistea ere. Gaur egun espetxeak bere barrenean sorrarazten duena edo lortzen duena da, eta inkluso esango nuke lortu nahi duena da, pertsona moduan pixkat txikitzea, ezta? Fisikoki aukera gutxi dituzte, eta orduan psikikoki saiatzen dira egiten. Argi daukaguna da, anaia osasuntsu sartu zala espetxera, osasuntsu egon dela espetxean orokorrean, gaixotasun fisiko batzuk kenduta, eta argi dagoena da, espetxealdiak, sistemak, inkomunikazioak, torturak, isolamenduak, karga guzti horrek sortzen duen ondorio bat izan dela. Zenideentzako ez dago zagorrarik. Azkenean, zu pentsatze oso askotan, espetxean sartzen den lehenengo egunetik, nahiz eta berdin zait 5, 20 edo 40 urtetako kondena bat daukanean zure senideak, lehenengo egunetik burua jartzen duzu irtetzen den egunean. Noiz izango den. Zure pajeoak, zure ideiak, zure nahiak, zure desioak, hasten dira buruan ere bueltaka, ezta? Nik askotan pentsatu dut zer egingo dut, ateatzen denean, bidaiatuko dut, hau egingo dugu, beste honetara bideratuko diogu, lagunduko diogu ekonomikoki edo lanaren aldetik, eta batean guzti hori desagertu egiten da. Ez dago aukerarik ezertan edo guzti horretan pentsatzeko, eta hainbeste urtez pentsatu duzun hori, joan egin da, azkenean. Kolektibo honetan asko baloratu da indarra gogortasuna moduan ulertuta, eta orduan hasten baldin banaiz barrutik apurtzen ez naiz hain indartsua, eta ez barne gatazka horrekin. Askotan gertatzen da, norbait hasten denean, ez dakit, depresio sintomekin, edo bere buruari min egiteko ideiakaz. Behin baino gehiagotan gertatu zaigu, ondoan dituzten kideak haste direla gauza arraroak somatzen. Eta gertatzen zaigu hori, edo ondoan duen norbait konturatzen da, zerbait arraro gertatzen ari dela, edo muturrera heldu denean konturatzen gara. Eta batzutan beranduegi da. Azkenean bizitzak entzai zute, anaia june egin da, eta anaiakin batera gure bizitzako parte bat jun da. Zuk izaten duzu, zuk dinozu bati minbizia duzula, eta gutxi gora bera jendea badaki. Baina zur diozu, estes posttraumatiko, baina hori zer den. Eta gainera, batzutan, ondo ikusten zaituzte. Eta hori izan da, espetxearen ondorioetariko bat. Eta gainera, batzutan daukadan sensazioa da hori ez, que eso no costa en acta. Espetxetik ateratzen zara, koste lateral horiekin, baina hori ez diot inori, horrek koste horiek ez dira inon asaltzen, ez? Eta ez dira inon isladatzen, ez? Eta gainera, inkluso demostratu behar dituzu, ez? Baina hitz egiten ari naiz hori, 3 urte. Gerreta, hori da txakurra. Ez da nirea. Oso ondo dago. Irekin ez du, gaixoa. Ez, baina agurtuko du, bale? Ez que bestela agurtzen du beti. Ez da nirea. Gaina dago flipatuta, porque dago bai...
Kaixo, Lastana. Kaixo, Lastana. Zer, bakarrik zaude, kai, bisita dit. Venga, uriari du, hala. Dago flipatzen. Eta horrezagatik dauka bustana hola. Gerreta, da dira ausokidena, eta orduan pasatzen da gurtzera, eta gero beste ausokide baten gana doa. Se ven obligados a venir aquí a la Audiencia Nacional acusados de pertenecer a una organización que ya no existe. Mañana podemos ser cualquiera de nosotros, por lo tanto lo que tenemos que pedir, una vez más, insisto, es que el Estado español pues, solucione sus problemas políticos con política y no mediante cuestiones judiciales. Bueno, alde batetik nik barnean nintzelaik ikusten nuen, ze egoera zen, lagunen eritasun kontuak, batez ere kartzelan ematen ziren gabezia handiak horren inguruan, ez? Eta ikusten nuen kartzelan egotea. Gogorra badade, haize gogorra badela eri egotea. Presoei kanpotik ematen zaien asistentzia medikua ere, kontraste horiek, kanpoko medikuek ikustea bere egoera eta kontrastatzea barruko informeak asko molestatzen die ere, eta asko molestatzen du horrek, eta horren adibide izan zen jaikiediko arduradunen atxiloketa bera, ez? Orduan horre kendu nahi zuten zerbitzu hori, presoa, pentsatu ze astakereari gehan esaten, ez? Presoak bere konfiantzazko medikurako duen eskubide hori bertan bera uztea. Bazien zurrumurruak, zeren aurretik egona ziren operazio batzuk non ukitzen zuten kartzelen inguru, ez? Zen abokatuak eta bar. Eta ikusten zen, bazirela, bagenekien, jarraipena bazirela, izela kontrolatzen, gure pausu guztiak eta gertatu zen. Gertatu zen, hako batean, goiz batez, gure etxera sartu zirenean, goizeko 7:00 sartu ziren, eta atxilotua zaude, eta guazen. Polizia guztiak etxe barnean, zu baztertua, esposatua, guztia, eta etxe guztia goiti bera mietu zuten. Beti dago epaile bat guardiaziak ekartzen dizkion txostenak judizializatzeko prest eta makroprozedurak irekitzen dira, urteak basatzen dira, eta batzuk hobeto besteak okerro bukatzen dira. Kasu honetan zen, etaren aginduak betetzen ari ginelako akusazioa, ez? Gure lana zenean zehaztamea zen asistentzia. Hori azteko nik hasieratu zenturen txantaje hutsa. Txantaje hutsa, zeren zu badakizu, hori dena ez dela egia, ez? Fiskalen tesia ez dela egia, gezurra dela.
baina kontua zen, hori denek onartu behar zutela, hori, baten batek, ez bazuen onartzen hori, etzen akordioak bertan meralditzen zen, ez? Eta bazen arriskua handia, beste zenbait lagun kartzela sartzea eta gainera zigor luzeekin. Lurrari lotuta zaudela uste duzu, baina gutxien espero duzunean amiltzen zara. Egoizarengatik ez bada, nekearengatik edo besterik gabe, erortzea bizitzeko beste manera bat delako. Nahikoa da ize ufada bat zu erori erazteko. Erortzen zarenean, hauts bilakatuta, lurrak hartuko zaitu. Edo agian ez, agian erori aurretik norbait izango duzu zain lurrak betiko zu besarkatu aintzin, bere besoetan babesteko. Eta sentituko duzu erortzen bazara, ez darela ondoraino ailegatuko. Ondoaren eta zure artean norbait dagoela, kasik, inoiz erori izan ez bazina bezala. Ni badakit eta banakien aski lan gorra dela. Zeren lana egiten duzu, baina emaitzak aski urria dira. Ikusten dugu, jendea preso gaixoak eriak laskatzeko, libruzteko, sekulako traba dauden. Sekulako trabak. Naiz eta gauza aski garbi izan, eta hori bizi duzu personalki aldeten porrot gisa bat alduzun egiten duzu, baina duzu lortzen sekula hori ez, personaiek kanporatzea ez. Preso hori badaki minbizien kasuan metastasi badula, senda ezina dela, denbora bat biziko dela eta punto, eta gainera ikusten du, tertulietan, baina ez bakarrik gainera tertulietan, baizik eta elkarte batzuk eskatzen dutela, alik eta bizitza itxaropen gutxienakin atera dadila presori kanpora, ez? Eta beraien diskurtsoa beste gai askokin bestela da, nire senidea hilduetak, orduan berdina merezi dezu, ez? Eta hori zilegia izan daiteke biktima batzuk hori sentitzea eta hori bizitzea, baina horri ahotsa ematea eta estatu batek, epaitegi batzuk hori baliozkotzat ematea izugarrikeri bada. Oso ariketa matematiko simple bat bilakatzen da, ez? Eta da, kondena denbora bat dauka eta zenbat bizitza denbora geratzen zaio, eta hor kenketa antzeko bat egin nahi da. Eta hori oso zientifikoa da, aparte duintasunarekin talka egiten du, eta medikuen etikarekin ere bai. Askotan, igual topatzen zara kasu batzuekin, non zuk badakizun denbora kontua dela, ez? Bere pila agortzen ari dela eta ez dagoela beste irtenbiderik, atera behar dugula edo bestela bertan hilko dela, ez? Eta itxaron behar dugu politikoki momentu egokia izatera, ez? Edo politikariek erabakitzera momentu egokia dela beraientzako pertsona hori espetxetik ateratzea, ez? Temporalidade ardatzetik duintasun ardatzera pasatu behar dugu debatea, ez? Noiz gaixotasun batek giza duintasuna noiz urratzen duen eta ez zenbat egun edo hilabete geratzen zaizkion pertsona bati hiltzeko. Presoak, kideek eta hor laguntzen gaudenok bizitzen duguna da kriston angustia. Sentsazioa atzera doala erlojua, atzera doala eta denbora bari geratzen zarela. Eta sentsazio hori nik dut, ni nagoelako beraren aurrean, familiak deko, kideek dekie, presoak deko, baina politikariek ez, epaileak ez. Egin genuen lehenengo eta behin nolan osasuna eta gartzelaren inguruko, estatuko olako radiografia bat, edo egungo egoeran olako estandar batzuk eta olako indize batzuen zera egin genuen.
Gero jarri genuen instrukzio gartzeren instrukzioak edo instrukzio penitentziarioena, osasunaren zer ikusia daukaten horiek. Gero jartzen genituen beste apartatu bat, holan dauzkagun zailtasunak, eskubideak bermatu alizateko ze oztoporekin topatzen gara dela gartzelako egiturekin, dela epaitegitan. Gure taldeko erronka da pixkat torturen inguruan egin zen lan teknikoaren pareko gauza bat egin ahal izatea. Pasadan hamarkadak izan dira torturak egiaztatzeko lan teknikoa egin den hamarkadak izan dira, Estambuleko protokolotik hasita eta hainbat estandar eta irizpide sortu, onartu eta adostu egin dira zer dan pertsona bat torturatzea eta zer, psikologikoki, fizikoki eta nik uste dut orain pasatu garela aro berri batera, implizituagora, eta da, gartzela eta gaixotasuna operatzen duten egoera horietan determinatzea zer den tratu doakabe bat. Estambuleko protokoloa tresna garrantzitsua izan da, adibidez torturaren existentzia bera, nolabait zientifikoki edo teknikoki demostratzeko hor egon dela. Ez dela bakarrik torturatuaren hitza eta bere abokatuarena eta prozedurako hainbat kontraesan, baizik eta badagoela tresna bat hori azaleratzen duna. Orduan oso interesgarria izango litzake eta beharrezkoa holako tresna bat ere izatea gaixoak detektatzeko, identifikatzeko eta batez ere gaixoen gaixotasun maila edo irizpideak unifikatzeko, ez? Euskal Herrian oso argi ikusi izan, torturen kasuan, hurbiletik ikusi nahi zuenak bazekien Euskal Herrian tortura modu sistematiko batean egiten zela, baina ez zegoen egiazkotasunik, ez zegoen egi ofizialik edo ez zegoen onarpen adosturik edo, ez? Hor lan tekniko bat egin da, dokumentatu egin dira, protokolo bat ipini da, eta gaur egun gogoratzen baldin bagara garaiko irrati eta telebista tertuliak lehen sinesgarritasun falta handia zutela torturen kasuak, orain inork ez du sinesgarritasun hori kolokan jartzen, ez? A ver. ¿Se hace? Joder. Guapo. Joder. Eskerrik asko. Bizia eman diogu berriz? Bai. Zuri. Bai. Aitatxo! Hombre, no zaudete. Kasi punta. Buena etortzean, ospatu behar dugu, buena etortzean. Aurtengo altuna. Kriston mendia da, Nik zure adinean ez ditu nolako mendia altuak jo, Nolakoak? Txikiagoak, nik etxe ondokoak eta hola, txikiagoak. Zer zaukan, kriston aldapa? Bai, azken puskak kriston aldapa du, bai. Eguzkia hoz? Zer dago, eguzkia o zer dago, Harri? Eguzkia. Vale. Aitatxo, atzan ditugu gorria. Erran ze mendiden. Erran. Zein da hori? Castillo de Atxer. Eta ze ikusten da, gorria? Gorria ikusten da, bai. Horrea igonitzani, mendi horretara igonitzani. Hori guztia berak eramaten duen moduan eramateko nik badekit berak indar berezi bat duela, ez. Eta sinisten dut, berak jartzen duen guzian, eta uste dut gauzak ongi joango direla. Gartzela
gaur egungo gartzela egiturak edo gartzela politikak edo gartzela gestionatzeko modu honek gaixotzen du, orduan gartzela egiturak berak ezin du hor paradoxa bat dago, gartzelak nola sendatuko zaitu, berak gaixotzen baldin bazaitu, ez? Orduan hor talka bat, paradoxa bat ematen da, eta hor uste dugu guk elkartean hor dela pixkatez lan egiteko eremua, eta da osasun eskubidea zigorraren gainetik ipini behar dugula, ez? Hor guda hori edo talka hori irabazi behar dugula osasuna eskubide bat da, eta zigortzea ez da eskubide bat. Kaixo egunon, Kepa Arraunategirekin hitz egiteko aukera badukat? Bai? Potxolo! Hombre, Txoto, zemuz... Zer moduz, Potxolo, zemuz gabiltza? Ba, hemen ondo zaintzen dozte... Es que, ze garaia, Potxolo, Hostia, se hemos pasado putas, Que las hemos pasado putas. Joder... Que las hemos pasado... Joder, Txoto, lagundu, bazenau, Bakizu, gaina besteok elkartzen ginenean, zu ezinenean esaten genuen, hau altxatu behar dugu, eta altxatu genuen azkenean, kostata... Joder, altxatu genuen, bai. Momentu batean sentitu ditzen, berbiztuta... Bai. Zaila zen, Bai, hostia. Hostias. Pusi zen urengo eta ez dina zen jausten nintzen. Bai. Azkenean bitxutzen nintzen naben dana eta joder... Baina, zuk esaten dezuna, Potxolo, azkenean... Beste gauza bat litzateke, kartzela berez, ez eragitea kalterik. Hori izango litzateke, guztiok amesten dugun zerbait, ez? Horretarako, kartzelak aldatu beharko liratezke goitik bera. Instituzio guztia eraldatu goitik bera. Mostek jotela zan uste, Txoto. Mosteko? Bai. Ah, bale, ba. Bale, Potxolo. Bai, berdin. Eta deituko izut. Eta badakizu, maite zaitu dela piloa, Potxolo. Ba, nik edo maite zaitu. Venga, Potxolo, muxu. Venga, agur. Preso sartu zintuztenetik, tifusa, bronkitisa eta tuberkulosia izan zenituen. Behin eta berriz eskatu zenuen ospitalean zainduei izateko eskubidea, baina ura beranduegi ailegatu zen, eta 1952ko martxoaren 28an hil egin zinen. Zure etxaiek albiste pozgarritzat hartu zuten zure heriotza. Bizirik sartu zinen kartzelan eta mingaina mozturik itzuli zinen lurrera, barraskiloen eta zizaren mundura. Hitza bere labirinto urrunekoan mutu, betiko isildua. Hila horretik, poetaren jantzia eta apaingarriak kenduta izango zenituen behar bada. Gizon soila izango zinen, patuari aurrez aurreso eginez, biluzurik. Eta ari galdetuz, zergatik jartzen ote zintuen ataka horretan, zer ikasi behar ote zenuen angustia horretatik. Agian, bazenekien tiraniak hildako poeta bezala oroitua izango zinela noizbait. Baina ze axola zaio gizonari etorkizuna, amaiera besarkatzeko unea iristen denean. Zer axola zaizkie Josefinari eta Migueli biharko historia liburuak, oroitarriak eta omenaldiak, zure hilotzaren aurrean negar egiteko unea iristen denean. Zer dakite liburuek, begiak azkenekoz isteko unean, zugan nagusitu zen ikaraz eta bakardadeaz. Eraman zintuztenean bezala dago maila. Izundu dira tipulak eta ogia, lurrundu da ardoa. Denborak eta piztiek eraman dituzte bizitzaren arrasto guztiak. Urak eta haizeak urratu dituzte zure ezurrak,
eta zure haragia. Zure hitzak entzungo dira bihar, baina zu gabe. Vuela niño en la doble luna del pecho. Él, triste de cebolla, tú, satisfecho. No te derrumbes. No sepas lo que pasa ni lo que ocurre.